Gero eta gutxiago entzuten dugu umentzalaparta plazetan eta kaleetan. Beste soinu hauek arruntagoak egiten zaizkigu berriz. Gure neraben soinu banda da. Gaurko ekuazioaren bigarren faktorea. Jatekoaren kalitate kaskarragoa. Jarabe de maiz azukrea da. Dextrosa azukrea da. Maltosa azukrea da. Gatzak agertzen dira batzuetan poliasegabeaz, akseak, kokoko olioa bezala, palmako olioa bezala, dana gantzak. Vegetalak eta ez vegetalak, gantzak. Ona hemen emaitzak. Badakigu urrengo belaunaldiaren bizitxaropena gurea baino laburragoa izango dela eta batez ere hor dagoen kausa gehiagizko pisua dela bai. Zientzia puntu-puntuan, Nafarroako Unibertsitate Publikoaren divulgazio zientifikoko podcasta. Emaiozu jaten adimenari. Azken 20 urtetan ez dakit zenbat aldiz esan da hau epidemia bat dela. Haurtzaroko bestea epidemia bat da, munduko osasuneko erakundeak 2000an horrela aipatu zuen, baina ez da ezer esan datu. Orduan, egiten ditugu diagnostiko asko, egiten ditugu ikerketa asko, baina gero gauzak ez dira aldatzen, eta zifrak jarraitzen dute handitzen. Osasunaren mundu erakundeak egindako jakinarazpena da. Obesitatearen eraginez, bizi itxaropenak behera egingo du etorkizunean. Europako nerabeen artean gora egin du joera horrek, elikadura kaskartzen ari delako eta sedentarismoa gailentzen. Gaitza errotik aztertzen ari dira adituak. Zer dakite haurretan nerabeen obesitateari buruz? Zer diote azkeneko ikerketen emaitzak? 21. mendeko izurrike isila aldugu hau. Idoia Labaien biologian doktoreak ditu erantzunak gaurko saio honetan. Ni Idoia Labaien naiz, Elikos ikerketa taldearen zuzendaria naiz, eta osasun zientzetako fakultatean fisiologiako irakasle titularra naiz. Elikos, elikadura eta ariketa fisikoa osasunean. Hori da Elikos hitzak esan nahi duena. Gure taldea multidisciplinarra da, badauzkagu nutrizioan formatu diren pertsonak, beste batzuk ariketa fisikoan, badauzkagu medikuak, psikologoak, ni biologoa naiz, adibidez, orduan gure taldea multidisciplinarra da. Azken hamarkadetan izugarri ari da azten obesoen proportzioa aurren eta gaztetxoen artean, eta gero eta gaztegoetan azaltzen ari da gainera. Obesitate tasak hirukoiztu egin dira. Jakin nahi dugu azkeneko ikerlanek zer dioten. Datu guztien arabera egoera okertzen ari da. Antxarrak aldira emaitza horiek. Preokupatuak gaude. Lehenengo egin genuena da pizkat estatu mailan beste ikerketa taldeekin batera. Eskola mailan ikusteko zeintzuk ziren elikadura ohiturak, ariketa fisiko maila eta gainpisua eta obesitatearen prebalentzia. Eta gero Nafarroako gobernuak eskatu zigun baita ere Nafarroan begiratzeko pizkat lagin esanguratxo bat maneiatuz, eskola mailan zenbatekoa zen, obesitatearen prebalentzia eta zeintzuk ziren baita ere bizi ohiturak. Eta ikusi genuen, 3etatik batek, gehiagizko pisua daukala, 8 eta 16 urte bitarteko umeetan, elikadura ohiturak oso txarrak zirela, galdu dugu, dieta mediterraneoaren presentzia galdu da, gure umeetan, eta gainera, ariketa fisikoaren mailak oso baxuak dira, 60% ez du betetzen, osasunek erakundeak eskatzen duen 60 minutu horiek egunero betetzeak ez. Datuak ezkargarriak dira oso. Baita gurean ere. Hori sorpresa bat izan zen guretzat, ze lehen Nafarroan eta Euskadin prebalentziak baxuagoak ziren, beste lekuetan baino, eta azken urteetan berdindu gara. Gainpisu eta obesitatea batera hartzen ditugunean, berdinak. Europako iparraldean obesitate maila askoz ere baxuagoa da azkeneko ikerketen arabera. Bai, parte hartu dugu Europa mailako proiektu batzuetan eta egin ditugu nerabeetan ikerketak eta baita ere eskola umeetan. Eta beti emaitza berdina. Suedian, Noruegan, Dinamarkan, gainpisua eta obesitatearen prebalentzia baxuagoa da estatu mediterraneotan baino, hemen Espainian eta baita ere Italian eta Grezian asko altuagoak dira zifrak. Berrikuntza eta jakintza dosi ezin hobean. Zientzia puntu-puntuan.
Gainpisua eta obesitatea kaltegarriak dira edozein adinetan, baina umeen kasuan bereziki haurren osasunean eta hazkundean eragiten baitute. Zenbat eta denbora gehiago egon, gehiegizko pisu horrekin, gehiegizko gantz mas horrekin, gero eta gehiago okertuko da gure osasuna. Orduan, ez da gauza berdina izango ja helduaroan garatzea obesitate bat, haurtzaroan baizik. 3 urteekin ikusi ditugu, ume asko ja gehiegizko pisua daukatela. Horrek suposatzen du, urte askotan mantenduko dutela gehiegizko ehun adiposo hori funtzionatzen duenak. Bai? Eta adipokinak esaten dugunak, estatu pizkat egoera proinflamatorio bat sortzen dutenak, denbora gehiagon mantentzen da. Horrek egiten du konplikazioak agertzea baita ere garaizago gure bizitzan. Larrienak gaur egun da adibidez gibelean aztoratzeak sortzen ari direla, txikitandik ja. Bere izena patologian esaten dugu esteatosi hepatikoa agertu dela, hau da gehiegizko gantz pilaketa gibelean, eta horrek okertzen du osasuna izugarri. Ikusi dugu gainpisua eta obesitatea daukaten umeen artean, 115%, ez izugarrizko zifra bat da, gibel esteatosia dauka. Ume horietan, 5 aldiz biderkatzen du arriskua diabete bat garatzeko. Biderkatzen du baita ere arriskua gaixotasun kardiobaskularrak pairatzeko, eta esaten ari dugu hori gazteetan gertatuko dela, hemendik gutxira, urte gutxietan. Arrazoiak asko dira, ezberdinak. Bat oso garbia, gaur egun umeak eta nerabeak gutxiago mugitzen dira. Ariketa fisikoa nabarmen murriztu dute. Eskolan bertan heziketa fisikoaren orduak urritu dira, eta gero gertatzen da baita ere haien aisiko denboraldi horietan aldatu direla ohiturak. Orduan gaur egun ez dute jolasten parkeetan, kirola praktikatzen dute bakarrik talde txikiek, eta beren ohituretan pantalla asko daudela, eseritak daude, denbora gehiegi, eta ez dituzte betetzen 60 minutu horiek egunero eskatzen direnak, ez? Bigarren arrazoia, umek gero eta okerrago jaten dute. Ohiturak aldatu direlako eta elikagaien kalitateak behera egin duelako. Nik uste hemen bizkat multifaktoriala dela, ez? Badakigu gurasoek denbora gutxiago daukatela, batez ere emakumeek janaria prestatzeko, erosketak egiteko, emakumeak gaur egun lanean daude, lehen amak prestatzen zituen janariak, osasuntxoagoak ziren horregatik, baina ez bakarrik, lehen guk txikiak ginenean oso garestiak ziren produktu horiek, ez? Edari freskagarriak gure etxetan ez zeuden, garestiak ziren. Postre moduan guk frutak jaten genituen, edo esnekiak, jogurrak, baina jogur naturalak ziren. Gaur egun oso merkeak dira, errazak lortzeko, eskaintza izugarrizkoa da, oso erakargarria, ze industriak oso erakargarriak bihurtzen ditu elikagai horiek, eta pentsatzen dugu badakigula zer den gure umeek jaten dutenak, baina egia esan nik uste jendeak ez dakiela, ez? Ez da erraza, ez da ere etiketa bat irakurtzea, eta ulertzea zer dagoen elikagai horietan, ez? Azukrearentzat izen asko agertzen dira, eta gure umeek jaten dute behar duten baino azukre askoz gehiago. Gero prestatuak saltzen diren elikagai horietan, gantz kopurua baitare altuegia da, gatza asko daukate eta gatzak jangura baitare sustatzen du. Orduan, gaur egun elikagai horien presentzia handitu da asko, gure etxeetan, gure familietan, alde batetik osasuntxoak diren elikagaien prezioa baitare altuagoa delako, badakigu adibidez arrainak edo fruten prezioa altuagoa dela, bai, esnekienak baino, ez? Orduan, multifaktoriala da, baina denek bultzatzen dute norantza berdinean, ez? Eta azkenean, elikaduraren kalitatea gutxitu da asko. Ez da hori bakarrik, ordea. Pobreziarekin lotzen dute adituek obesitatea. Nafarroko datuak adibide. Nafarroan adibidez 40% iristen da gainpisua edo obesitatea kanpotik etorritako familietan, eta gurasoak hemen jaioak direnen kasuan 25-26an dago, hor badaukago gizartean zerbait pentsatzeko bai. Kasu honetan ikusten dugu arazo ezberdinak gertatzen direla, alde batetik elikadura ohiturak ez dira onak, egia da, gainera guraso horien normalean lanaldiak ez dute uzten, ez da ere umeekin egotea, ume hauek askotan bakarrik daude etxean, telebista asko ikusten dute,
Kirola baita ere ordaindu behar da askotan, bai? Horrek bultzatzen du baita ere bizkatarik eta fisiko maila jeistean, ez? Eta koronavirusa ailegatu zen, eta denok etxean giltzapeturik gelditu ginen. Gainera iritsi zen pandemia, guk bagenekien gizarte maila baxuagoa zaukaten umeetan osasuna okerragoa zala eta gainpisuaren prevalentzia altuagoa zala, eta orduan martxan jarri genuen bigarren ebaluazio bat. Ikusteko nola zeuden gauzak, batez ere ume hauetan, ze egia esan baita ere badakigu baita ere etxe bizitzak eskaintzen dituen aukerak txarragoak direla ume hauetan. Eta zer ikusi genuen, oraindik gehiago handitu zala pixkat pantailan aurrean zeuden denbora, urritu zala izugarri ariketa fisiko maila, eta horrek segurazki ondoriak izango ditu hemendik gutxira. Zein da soluzioa? Zergakiko zenbait elikagai eta edariei? Ariketa fisikoa derrigortu? Adituen ustez bizi ohituren aldaketa sakona izango litzateke arazo larri honi aurre egiteko modu bakarra. Umeak bizi behar dira gizarte osasuntsu batean. Orduan, bultzatu behar dugu ariketa fisiko maila handitzea, beste elikagai osasuntsuen kontsumoa handitzea, eta bakarrik zergak handitzen ez dugu lortuko. Multifaktoriala da, eta gizartearen arazo bat da, eta denek landu beharko genuke, beren bizimodua osasuntsuagoa izateko. Gainera, elikadura osasuntsu bat mantentzea, edo ariketa fisiko maila handitzea, baina egunero handitzea, ez bakarrik heziketa fisikoko klase ordu bat handitzea. Egunero mugitu behar dira gurumeak, egunero ondo jan behar dute. Horrek gaixotasun kardiobaskularraren prebentzioan lan egiten du, minbiziaren prebentzioan baita ere lan egiten du. Zientzia ... Teoremak gozagarriz maneiatuak. Gizentasuna, loditasuna, obesitatea ez dut oso argi zesan nahi duen. Adibidez, Rubens pintore barrokoak margotu zituen Benusak eta Graziak eta kurba nahikotxe bat zituzten, zuk dietan jarriko zenituzke? Ez. Zengatik enez? Helduaroan, obesitatea bakarrik tratatzen dugu, konplikatua dagoenean osasuna. Orduan, helduak direnez, ez nituzke tratatuko, bakarrik pisua mantentzen saiatu. Helduaroan gomendioak dira, hipertentsioa agertzen denean, dislipidemia agertzen denean, horiek konpontzea. Zergatik? Tratatzen ditugunean, pisua galtzen da hasiera batean, gero gelditu egiten da, eta denborarekin pisua gehiago ere handitu egiten da. Beraz, bere horretan ederrak daude. Ez daukate obesitaterik, daukate pixkat gain pisua, bai? Ez obesitatea, eta gainera guk esaten dugu hori femoroglutea dela. Hau da, aldakata izterretan kokatzen den gantza da. Horrek ez dauka arriskuak osasunerako. Botero artista kolonbiarraren eskulturlanetan eta margolanetan handitasuna eta gizentasuna dira nagusi. Horiek ez dare, etzen dituzke dietan jarriko? Boteroren kasuan ez dira femorogluteak. Kasu horretan sabel handiak ikusten dira, eta sabelean metatzen den gantzak badakartza arazoak osasunarentzat. Kasu horietan bai. Zer jarriko dioguko saltzeko 13 urteko nerabeari? Esneki bat, zerealak, ogia, batik bat, eta fruta. Idoia, 11etakoa beharko du jola sordurako? Bokata bat. Zerekin? Urdai azpikoa, gazta. Egarrik baldin badator, ze emanen zenioke? Ura. Besterik enez? Ez, ura. Frutaziku bat? Ez. Eta gainera komertzialak direnak azukre pilo bat daukate. Edari freskagarria baino gehiago. Niri ura ardo txantxa batzukin ematen zidaten. Bueno, bai egia da, gaur egun ez dago gomendatua alkoholarik ematea umeentzat, ez? Baina nik uste horrek daukan eragina osasunean, baxuagoa dela edari freskagarriena baino. Zenbait eta ariketa gehiago orduan eta hobe? Bai, hainbat eta gehiago, ondorio onuragarriak handiagoak izango dira. Institutora edo eskolara orduan bizikletaz, oinez? Bai, oinez, bizikletaz, patinete batekin, baina mugitzen. Elikagaien zerrenda beltza egiten lagunduko zenidake? Bueno, niri zait gustatzen gauzak debekatzea. Esaten duguna da, badaudela produktu batzuk bakarrik noizbehinka hartzekoak direnak. Ez? Horien artean edari freskagarriak, opilak eta txutxeriak. Idoia Labaien Elikoz ikerketa taldeko zuzendaria, esker milanit zientzia.an egosten laguntzeagatik. Badakizue, azkeneko ikerketek diote egungo gaztetxoak
historian lehen aldiz, gurasoak baino bizi itxaropen txikiagoa izanen dutela. Haragi xamurretan koipetuta, sofan geldi, gantza, katza eta azukrez lepo, oinez gutxi. Gero eta gizonago, gaixo. Mende honetako izurriti isilaren aurrean gaude. Badugu zer pentsa. Ongizan entzule. Zientzia puntu-puntuan entzun duzu. Nafarroako Unibertsitate Publikoaren podcasta. Gozatu zientziaz.